COVID-19ak sortutako alarma egoerak etxean giltzaperatu gintuen. Gutako batzuentzat, etxea aterpe izan zen. Beste batzuentzat berriz, etxea leku arriskutsu bihurtu zen. Emakume batzuek erasotzaileekin bizi behar izan dute etengabe azken hilabeteetan. Guztiontzat, normaletik kanpoko egoera honek normaletik kanpoko erantzunak eskatu zizkigun, ez ezagunak, lan karga fisiko eta mental handiagoa ekarri zigun, eta bakarrik aritu ginen edo ia bakarrik, eta ziur nago, kasu askotan, alde batera utzi genuela geure buruen zaintza. Lehenengo begibistan inork ikusten ez dituen lan horiek, ahalegin handia eskatzen digutenak eta hitzen gaituztenak, identifikagaitza den egonezina sortzen digute, edo errudun sentiarazten gaituzte egonezin hori sentitzeagatik. Elgoibarren gertu telefono bidezko zerbitzu bat da. Elgoibarko udalak krisialdi honetan laguntzeko eskaini duena. Zure ondoan egon dena, hitz egiteko, partekatzeko, protestatzeko, zuri laguntzeko. Deitu diguzuen honez kerrona sentitu dugu, norbaitekin hitz egiteko aukera izan duzuelako. Ikusi ahal izan dugu emakumeak hitz egiten hasten diranean, asko dutela esateko, istorio asko daude eskutuan, inoiz inorekin partekatu ez diren pentsamenduak, kanporatu egin behar direnak. Emakume guztien alegina goraipatu nahi dugu. Zaindu ez bagintuzte, ezin izango genukeen pandemia hau gainditu. Beraien lanak ondorioak leundu ditu, eta horrezegatik oraindik ere gertutik zaindu nahi zaitugu. Jakin badakigu batzuetan asko kostatzen dela telefonoa hartu eta deitzea, baina etxealdian ezin ginen zugan hurbildu. Orain, elkar ikusteko aukera daukagu, Elgoibarren gertuk, etxealdian zure lagun izan den telefonoak itxi egingo du linea. Gizarte zerbitzuak baina zabalik daude berriro ere, eta 943-641-050 telefonoan hartatu ahal izango zaituzte, goizeko 7:00 arratsaldeko 3:00. Naiz eta seguru ez egon edo zalantzaz beterik, edo gertatzen ari zaizuna horren larria ez dela uste baduzu ere, gurekin harremanetan jartzera eta gertatzen zaizuna partekatzera animatu nahi zaitu. Horretaz gain, gizarte larrialdietarako koordinazio zerbitzuari buruzko informazioa eman nahi dizugu. Eguneko 24 orduetan, urteko egun guztietan abian dagoen zerbitzua da. Gizarte zerbitzuen ordutegitik kanpo, Gipuzkoako lurraldean sortzen diren gizarte larrialdi egoerei berehalako arreta emateko sortu dena. Beharrezkoak izan daitezkeen esku hartzeen koordinazioa bermatzeko eta bidezkoa den kasuetan, zuzeneko esku hartzea egiteko. Bere telefonoa 943-224411 da, eta bere ordutegia goizeko 7:00 gaueko 9:00 da. Gaueko 9:00 goizeko 7:00 112 SOS deiak zerbitzuaren bidez jar zaitezke harremanetan, edo mezu elektroniko bat idatz dezakezu sfus@gipuzkoa.eus helbidera. Horretaz hitz egitea izan daiteke hobeto egoteko eman dezakegun lehenengo urratsa.